Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruke jauna, erruke jauna, Kristo erruke, Kristo erruke, erruke jauna, erruke jauna. Erruki dakigula, jainko guzti zaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Aintza zeruetan jainkoari, bakea lurrean gizonari, aina handi eta eder zaitugulako, gorazu, bedeinkatuazu, eskerrak zuri. Aintza zeruetan jainkoari, bakea lurrean gizonari, zu bakarrik santua, Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, Jainko aitaren argitan, aintza zeruetan jainkoari, bakea lurrean gizonari. Egin dezagun otoitz. Zure errukia amaigabea da, jauna. Eskatzen dizugu zure herriaren fedea sendotu dezazula. Urtero Paskoako festak ospatzean zure graziaren doaiak senti ditzagun eta bataioaren garrantzia gero eta modu sakonagoan uler dezagun. Jakinda ze espirituk jaioarazi gaitun berriz eta ze odolak salbatu gaituen. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez zuregin eta Espiritu Santuarekin jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apostoluen eginen liburutik. Senideok, zintzo irauten zuten apostoluen irakaspenak entzuten eta elkarte bizitzan, ogia zatitzean eta otoitzean. Jende guztia ikaraturik zegoen apostoluek egiten zituzten hainbeste mirari eta ezaugarriekin. Sinistedun guztiak batasunean bizi ziren eta dena denontzat eukitzen zuten. Haien lur eta ondasunak saldu eta guztien artean banatzen zuten dirua, bakoitzaren behar izanari egokituz. Egunero elkartzen ziren elkarrekin tenpluan, eta etxeetan zatitzen zuten ogia. Jatorduak pozik eta bihotz apalez eginez, jainkoa goresten zuten, eta herri osoak begionez ikusten zituen, eta jaunak egunetik egunera gehitzen zituen elkarteari elkartzen zirenak. Jaunak esana. Eskerrak zuri jauna. Piztu da Kristo, aleluia, gure gandago, aleluia, jainkoak baitu gaur Kristo piztu, aleluia, bere indarrez piztuko gaitu, aleluia,
Kristo, aleluia, gure gandago, aleluia. San Pedro apostoluaren lehenengo epistolatik. Bereinkatua jainkoa, Jesu Kristo gure jaunaren aita, bere erruki handiaz itxaropen bizira sortu gaitu berriro. Jesu Kristo hildakoen artetik piztuz. Horrela, ondatu, zikindu edo zimeldu ez daiteken ondarea esperoan dugu. Zuentzat zeruetan gordeta dagoena. Jainkoaren indarrak zaintzen zaituzte sinismenari esker. Azken aldian agertuko den salbamena iritsi dezaizuen. Horregatik, pozik egon zaitezte. Naiz eta oraindik alditxo batez probaldi batzuk sufritu behar izango dituzuen. Horrela, zuen sinismenak bere egiazkotasuna erakutsiko du. Galkorra izan arren, sutan garbitzen den urreak bezala. Eta urrea baino askoz baliotsuagoa den zuen sinismenak gorespena, aintza eta ohorea lortuko ditu. Jesu Kristo agertuko denean. Maite duzue Jesu Kristo, ikusi ez baduzue ere. Eta ikusi gabe, berarengan sinisten duzuela, esan ezin ahalko pozez, poz dizdiratxuz, alaitzen zerate. Eta zuen sinismenaren helburua, zuen salbamena lortzen duzuen. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Alleluia, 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 alleluia. Jauna zuekin eta zure espirituarekin, Jesu Kristoren evangelioa, San Juanen liburutik, aintza zuri jauna. Astearen lehenengo egunean, ilunabarrean, etxe batean, elkarturik zeuden ikasleak, ateak itxita, judutarren bidurrez. Sartu zen Jesus, eta erdian jarririk esan zien. Pakea zuei, hori esan da, eskuak eta saietsa erakutsi zizkien. Ikasleak pozez bete ziren jauna ikustean. Jesusek berriro esan zien, pakea zuei, aitak ni bialdu nauen bezala, nik zuek bialtzen zaituztet. Eta haien gainera arnasa boteaz esan zien. Hartzazue Espiritu Santua, zuek pekatuak barkatzen dizkie zuenei, barkatu egingoz dizkie jainkoak ere. Zuek barkamena ukatzen diezuenei, ukatu egingo die. Tomas, 12 bat, bizkia zeritzana, ez zegoen haiekin Jesus etorri zenean. Beste ikasleek esan zioten, jauna ikusi dugu. Tomasek erantzun zien, bere eskuetan hiltze zuloak ikusten ez baditut, eta nire eskua haren hiltze zuloetan ez badet sartzen, eta bere saietseko zuloan ordun ez dut sinistuko. Handik 8 egunera, etxean zeuden berriro ikasleak eta Tomas ere haiekin zen. Sartu zen Jesus, ateak itxita zeudela, eta erdian jarririk esan zien, pakea zuei. Gero esan zion Tomasi, ekarri zure behatza, begiratu nire eskuak, ekarri zure eskua eta sartu nire saietxean, eta ez izan sinisgogor, sinistedun baizik. Tomasek erantzun zion, ene jauna eta ene jainkoa. Jesusek esan zion, ikusi nauzulako sinisten aldezu, zorionekoak ikusi gabe sinisten dutenak. Beste ezaugarri asko ere egin zituen Jesusek ikasleen aurrean. Liburu honetan idatzirik ez daudenak. Hemen idatziak Jesus Mesias jainkoaren semea dela sinis dezazuen idatzi dira. Eta sinistuz, haren izenean bizia izan dezazuen. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Paskoko bigarren igande honekin, esan genezake Pasko 8 urrenari bere betetasuna ematen diogula. Amaitzen dugu egun bakarra, Jesusen piztuera 8 egunez
ospatu dugun honetan, eta gaurkoan amaiera ematen diogu ospakizun horri. Gero, Paskoaldiarekin aurrera segituko dugu, beste 42 egunez, baino Pasko 8 urrena gaurkoarekin bukatutzat ematen dugu. Gaurko irakurgaietan gauza asko daude, aipatu daitezkenak beti, Jaungoikoaren hitza beti aberatsa da, eta ezin denak aipatu. Horregatik, saiatuko naiz gutxi batzuk, nolabait ere azpimarratzen bezala. Lehenengo irakurgaian agertu zaizkigu lehenengo kristau komunitateak, ze bi ezaugarri ukitzen zituzten. Alde batetik, ospatzen zuten ogiaren zatitzea, hau da, eukaristia. Eukaristia jentzako ezinbestekoa zen. Baina, garai hartan, ez zeukaten, oraindik tenplurik, ez zeukaten, esan genezake halako toki berezirik Jaungoiko adoratzeko, toki askotan pertsekuzioa jasaten zuten. Eta horregatik, halako elkarteak etxeetan ospatzen ziren. Etxeetako eliz domestikoetan. Gure garaiarekin pixkat ezberdina da, baina baita ere halako analogia bat egin genezake. Etxeko orazioak, etxean, sikiera interneten bidez edo modu baten meza santua ospatzeak, ze balio handia duken Jaungoikoaren begietan. Lehenengo kristau haiek modu hortan egiten zuten etxeetan elkartuz Jaungoikoaren hitza entzuteko, eta haien artean apezen bat balin bazegoen, baita ere eukaristia ospatzeko. Baina, halako ospakizunak eta egiten zituzten beren etxeetan. Eta bigarren ezaugarria agertzen zaiguna da elkarri laguntzea. Hau da, Jesusek erakutsi zien eta hasiera hartan esan genezake oso sartuta zaukatela. Elkarrekin konpartitzea, pobrei laguntzea, ez halako diferentziak eukitzea, egoismotik alde egitea, diugosetik alde egitea, eta lehenengo kristau haiek Jesusengandik hain gertu zeukaten eta holako ejemplua Jesusek emandakoa eta berak erakutsitakoa inal guzik egiten zituzten modu hortan bizitzen. Elkarrekin gauza guztiak konpartituz eta batez ere premia gehien zeukatenei emanez. Eta gaurko evangelioan ere gauza asko aipatu ditzazkegu, baina nik batez ere gaurko protagonista nagusia aipatu nahi nuke. Eta da Tomas apostolua. Famatua egin zen, Tomas apostolu gizajoa esan genezake bere sinis gabekeriarengatik. Hain zuzen ere, Jesus agertu zitzaien beste 10 ikasleei eta egun hortan Tomas falta zan. Eta gero besteek esan zioten, egia da, emakumeek esan zietela, Emauseko ikasleek esan zietela, eta ez sinistu. Azkenik, Jesus agertu eta 10 horiek sinistu zuten, baina Tomas falta egun hartan, eta beste 10 Tomasi esan ziotelarik ere, Tomasek ez zuen sinistu. Eta horrek erakusten digu ere, zaila zela haientzako, naiz eta Jesus pertsonalki ezagutu, naiz eta Jesusen mirariak ikusi, oso zaila izan haientzako sinistea hildako bat piztu zitekenik. Ez da Jesus izan da ere. Horregatik, halako, kasik esan genezake, materialismo deklarazio ikaragarri bat egin zuen Tomasek, nik nire behatza bere eskutako zuloetan sartu arte, eta nire eskua bere saietxeko zuloan sartu arte, ez dut sinistuko. Modu honetan esan zuen Tomasek halako gogorkeriaz, bere konfiantzazko 10 lagunek esaten ziotelarik ere Jesus ikusi zutela. Horregatik, Jesus agertu zitzaielarik, erdi txantxetan, bere estiloan, halako humorean, Tomasi gogora ekarri zizkion bere hitz gogorraiek. Tomasek segitun sinistu zuen, Tomasek segitun barkazio eskatu zion Jesusi, eta Jesus ez zegoen haserre. Jesusek erdi brometan esan zion, baina bai esan ziola ez izateko sines gaitza, ez izateko sines gogorra, baizik eta sinisteduna. Eta zorionekoak ikusi gabe sinistuko dutenak. Hala esan zion Jesusek. Eta Tomasek, halako ejemplu edarra eman zigun, berak sinisteko zailtasun hori eduki zuen, baino gero apostolu guzi bezala, bakoitza
punta batera joan zen, eta garai hartan gainera, pentsa, ez zegoan oaingo mediorik ibiltzeko, halako abion bat hartu eta 12 orduz munduko punta batetik bestera kasi joaten algera, garai hartan ez zen horrela, viajea zen, alde egitea eta sekulan gehiago ez bueltatzea, ordu piloa jende asko bidaietan hiltzen zen, oso egoera txarretan, zailetan, arriskuak alde guztietatik, eta Tomas joan zen Indiara. India hegoaldean aritu zen, eta gero Sri Lankara pasatu zen. India ondoan dagoen uharte handi hortara, Sri Lankara. Eta han martiri hil zuten, tradizio dioenez, eta gauza ederra da ikustea, genezake mende askotan ez da egondu apenas traturik, India hegoaldea eta gure mendebaldearen artean, baina San Francisco Javier aiatu zelarik, toki haietara arkitu zituen kristauak India hegoaldean, Tomasen garaitik heldu zirenak, eta komunitate oso biziak dira, gaur egun ere badaude batez ere Kerala eta Tamil Nadu estatuetan, eta baita ere Sri Lankan, badaude kristau komunitateak, kristau zarrak, esaten du hirian, Old Christians, Tomasen garaitik heldu direnak, hau da lehenengo mendetik heldu diren komunitateak. Eta gainera bokazio asko dauzkatenak, bizi kristau oso sakona daukatenak, eta bere fedeari zailtasun ikaragarrien artean 20 mendez eutsi diotenak. Honek ekartzen digu gogora Jangoikoaren errukia zenbaterainokoa da gaurkoan ere, Jangoikoaren errukia ospatzen da gaurko igandez. Hain zuzen ere, sinisteko horren zailtasuna eukizuenari, Jesusek eman zion ikaragarrizko gaitasuna fedea transmititzeko eta fede horrek ikaragarrizko indarra hartzeko. 20 mendez hor mantendu da eta gaur egun ere, nik askotan ezagutu ditut, zonalde hartako kristauak eta oso jende sinistuna da. Guretzako ejemplu ederra eskatzen diogu bada Tomasi guri eta gure ingurukoei ere bere bitartekaritza eman dezaigula, sinist dezagun Jesusen fedea estimatu eta fedeari eutsi dezaiogun. Sinisten dut, sinisten dut. Sinisten dut Jangoiko Aital guztiduna Zerurren egilea. Sinisten dut, sinisten dut. Sinisten dut, haren seme bakar Jesu Kristo gure jauna, Espiritu Santuaren gandik sortu eta Maria Virginiaren gandik jaiozena. Pontzio Pilatoren garaian nekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta obiratua izan zena, infernuetara jaitsi eta 3. egunean hilen artetik piztu zena. Aitaren eskuinaldean jarririk dagoena, hilak eta biziak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut, sinisten dut. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, bekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Sinisten dut, sinisten dut. Eta gure eskariak ere egingo ditugu igande honetan, Jangoikoaren errukia senti dezagula eskatuko digu Jangoiko onari, bere erruki hori senti dezagula denok, gaixorik daudenak, gaixoak zaintzen dituztenak, bakarrik daudenak, ongi daudenak, danok senti dezagula Jangoikoak erruki infinitoaz maite gaituela. Hoxe eskatuko digu Jangoikoari bereziki. Jesus munduko argia, Jesus zinezko egia, Jesus betiko bizia. Senideok egin dezagun otoitz guztiok batean Eliza osoaren oparia Jangoikoari eskaintzerakoan.
jainkoa goresteko eta gizona salbatzeko. Onartu Jauna gure eskaintzak eta egizu fedearen eta bataioaren bidez berrituta betiereko zoriona irits dezagula Jesu Kristo gure Jaunaren bitartez. Jauna zuekin eta zure espirituarekin gora bihotzak Jaunagan dauzkagu, eskerrak Jaungoiko gure Jaunari. Egoki da eta zuzen, egoki da bai eta zuzen, non nahi eta beti zuri eskerrak ematea. Jauna, aita guztiz, santu, Jaungoiko alguztidun betiereko horri. Jesu Kristo gure Jaunaren bitartez. Bera da zure hitza, beronen bidez egin dituzu diren guztiak. Bera biatu diguzu salbatzaile eta erosle, Espiritu Santuaren egitez gizon egina eta Birjinagandik jaioa. Berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santu bat irabazteko gurutzean besoak zabaldu zituen eta heriotza ezereztuz nagusiak hartu piztuera. Horregatik, aingeru eta santu guziekin guk ere zure ospetaintzak oresten ditugu bihotz batez kantari. Santu, santu, santua, diren guztien jainko Jauna. Zeru lurrak beterik dauzka zure dizdirak, Osanna zeru goienetan, bedeinkatua Jaunaren izenean datorrena. Osanna zeru goienetan. Santu zera bai Jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada, ogi eta ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure Jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, hil eta beztu zerala Jauna, zu berriz etorri arte, hau degu hau berri ona. Horregatik Jauna zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kariza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure sarbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan Jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Carlos gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan Jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errokizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Jaungoikoren Ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri aita Jaungoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospetaintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun, gure aita zeruetan zerana,
Santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia, zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei, barkatzen diegun ezkero, eta ez guten taldira eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik, emaiguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Zurea dezu erregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna zuk esana da apostoluei, pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, amen. Jaunaren pakea beti zuekin eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea elkarri. Jainkoaren bildotsa, munduko pekatua, kentzen duzuna, errukizak izkigu. Jainkoaren bildotsa, munduko pekatua, kentzen duzuna, errukizak izkigu. Jainkoaren bildotsa, munduko pekatua, kentzen duzuna, emaiguzu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maila deituak. Jauna, ni ez naiz inor zure etxean sartzeko, baina esan zazuitz bat eta sendatuko naiz Kriston. Egin dezagun otoitz. Iguzu jainko guztialduna. Hartu dugun Pasko sakramentu honen indarra beti egon dadila gurekin, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin eta zure espirituarekin, berinka zaitzatela jainko guztialdunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak, amen. Zoazte jaunaren pakean, aleluia, aleluia. Eskerrak jangoikoari, aleluia, aleluia. Zeru lurren erregina, aleluia, aleluia. Piztu zaigu Jesus jauna, aleluia. Zure gandik sortu dena, aleluia.
Ilobitik zutitu da, Aleluia. Zeru lurren erregina, Aleluia. Aleluia. Piztu zaigu Jesus jauna, Aleluia.